Eguneko ekitaldi garrantzitsuenetarikoa pilota partida izan da. Frontis enpresako pilotariak urtero joaten dira. Eta urten ere ordezkaritza garrantzitsu batek itsasoa zeharkatu eta euskal bestetan egona izan du. Partida hasi baino lehen pilotariak prestaketan lanetan topatu ditugu. Han beran ezkusten eta hemen Bakersfielden. Pues altxe da. Baina urtero etortzen bazara hemen ikusko nauzu, azkeneko urteetan ni hemen egoite maina ez beste honetan. Nolatan hasi zineten beste honetara etortzen? Bueno, pues nahiko bitxia izan zen, zeratik nik asegartze utzi nuenean, hau Jose Rekondo mugairekoa jarri zen harremanatan nerekin eta, bueno, pues etorri ginen pixkat ikustera, jaz ze ote zen beti aditzen genuen euskaldunak handik etorritakoak eta historio eta bueno, pues ez dakit, abentura moduan edo etorri ginen, ez? Eta lehen dabiziko urtean 5 etorri ginen eta izugarri ongi pasatu genuen, 12-13 egun zoragarri pasatu genituen. Eta ordutik urte bat bakarra utxe egin dut. Ja laugarren urtea hemen etorri nintzela, eta beti lagunak eta aldatu ez da historio, baina, bueno, ni representante moduan edo bentxe etortzen naiz. Zer suposatzen du hemengo jendeantzat? Zuek etortzea, zer sentitzen duzuzuk? Bueno, polita da beraientzat, nire ustez polita da. Gaur den egunean egia da harremanak eta handia dituztela hango notiziak eta egunean daude. Pilotarat eta afiziodunak eta egunean dago, gaur bertako notiziak eta badakizkite hemen. Orduan hori aldi hortik aldatu da. Oain dela urte batzuek horrek bihartzen izugarri polita. Hango jendia hemen 30 urte dituenak, 35, 40 urte, hango jendiak, herritarrak eta historik guztia izugarri polita bihartzen. Dena den, oroitzen naiz lehen deziko urtea etorri nintzenean, nire, 50 metrotan sortutako euskaldun bat izugarri emozionatu zen ni ikusita hemen, ez? Hor negarrez eta hor besarka handi bat eman ziren, bakarra guain ja ohitu da ikustia eta ez dio olako emoziorik egiten. Zuek segunetan gaur igandea da, maiatzaren 27. Segunetan iritsi zineten? Gu hortzegunakin 24 etorri ginen eta pixko eta klimatatu hemengo ordurat eta atzoko egunakin ja partido esko bat jokatu genuen. Ja, euskalduna noiz etortzen baita igual 7 ordu viaje eta ja atzo bertan ja jende nahiko poliki bat zen hemen. Eta orduan partidesko bat jokatu genuen. Gaur da eguna handia, gaur igandia, eta bertze partidua jokatuko dugu. Biharra astelena izaten da hemen beste eguna, estatu batuetan, eta bazkari bat egin dugu euskal jatetxe batean, Ulgrover, eta horre ahitzoki pasatzen dugu, ez? Ja, egun guztia janta edan, eta egilarran bizi guztia gola izan ezkero, polita izan zen.